Txertoaren pauta osoa hartu eta koronavirusa igaro dutenek ez dute errefortzuzko dosia hartu behar 5 hilabete pasatu arte. Osasun publikoko batzordeak iritzia aldatu du eta atzeratu eginda orain arte esandako 4 asteko epe hori. Batzordeak azaldu duenez, lehen txertaketaren jarraibide osoa izan eta positibo izateak erantzun immune indartsuagoa eta zabalagoa ematen du birusaren beste aldaera batzuk neutralizatzeko, infekzioa bakarrik izan duten edo bidosi baino ez jaso dituzten pertsonen erantzun immunearekin alderatuta. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Urtarrilak 26 ditu, aste azkena da, eta intzidentziak behera egiten jarraitzen duen arren, oraindik Omikron aldaerari aurre egiteko neurriak bere horretan jarraitzen dute. Hainbat neurri murriztaile dira indarrean Euskal Herrian, esan bezala, eta horiek altxatzeko modurik epe laburrean ote den galdetzeko dugu pantailanen beste aldean Udane Arbeo, lankidea, Donostian dugu, prestatzen ari da oraindik, saiatuko gara aurrerago berarekin konexioa egiten eta koronavirusa gaur lerroburuen artean bai, baina bestelako gaiak ere. Izan ere, Maria Lizarraga presoa izadiren ama, atzo arratzaldean bertan, ekarri zuten Aranjuezetik Zabaiako espetxera. Abenduaren 30ean iragarri zuten erabakia eta aurreko igandean elkar urrundu zituzten bai ama eta alaba. Iñigo Gutierrez izadiren aita 3. graduan da. Itxaso Torregrosa izadi etxera plataformako kideak azaldu du zein den egoera. Ez jakintasuna eta igandean aipatu genuen bezala guretzako ez dela nahikoa, emandako pausuarekin. Esan duzuen bezala izadia gortan dagoeneko eta aita 3. graduan, baina aitak ere ez jakintasun handia dauka bere egoerarekin. Badakigu aldi hona Maria Gauria iritsi dela zegoen bertan, orduetatik berri ona, baina esan genuen hasieratik ez, biak nahi genituela izadirekin batera eta hainbeste beldur genuen berizketa hori eman zen igandean. Ama eta alaba beriztu zituztelako, orduan, aitarekin duen egora oraindik ez dakigu nolako izango den, eta amarekin ez dago igandetik. Alde hortatik ez nahikoa. Eta Espainiako espetxe zuzendaritzak astearte honetan jakitera eman duenez, beste 7 euskal preso Euskal Herriratuko dituzte. Nora zehazki ez dute esan, horixe bera baita Eusko Jaurlaritzaren eskumena oraintze bertan. Beraiek erabakiko dute. Eskumena orain bere eskuetan dago eta etzan bezala. Gotzon Aranburu dira, Lierni Armendariz, Bitxor Franco, Azier García Justo, Imanol Miner, Iñaki Reta eta Javier Zabalo ekarriko dituzten presoak. Madrilgo Soto de Real zegoen orain arte urruti arutuena eta Logroñon eta Kantabrian gertuenak. Soton ez da euskal presorik geratuko hemendik aurrera eta batzuetan 3. graduen onarpenen berri emateko ere baliatu da komunikazio hau, baina orain honetan ez da kasu bakar bat ere aipatzen. Eta hain zuzen ere gradu progresioak eman ezinak kezkatzen du batez ere sare euskal presoen aldeko mugimenduak. Sarek eman berri dituen datuen arabera 11 euskal preso daude soilik lehen 3. graduan barkatu eta 155 2. graduan kalifikazio horretatik mugitu ezinik. Hausnarketa txosten batean ohartarazi dute inboluzio kezkagarri bat gertatzen ari dela bai fiskaltzan eta bai espetxe zaintzako epaitegi zentralean. Euskal presoen egoerari eta etorkizun hurbilari buruzko hausnarketa jaso dugu bertan. Hau da, nondik datozen, zein egoeran gauden eta norantza goazen. 92 preso daude Euskal Herriko espetxetan eta 104 Espainia zein Frantziar estatuko espetxetan. Frantzia eta Espainia kontuan hartuta, oraindik 124 zenidek 600 kilometro inguru egin behar dituzte beraien zenideak bizitatzeko. Halaber, nabarmendu nahi izan dugu, espetxean dauden pertsona hauek eskubideak dituztela.
eta eskubide horiek errespetatu eta bermatu egin behar direla, gizarte hau zuzenbidezko gizarte bat dela esan nahi baldin bada. Pertsona horien baldintzapeko askatasuna soilik onartzen da, espetxe administrazioak argi duenean gaixotasun larria duen presoa laster hilko dena. Salbuespen erregimena estatuko boteraren jardueraren araua dela oraindik ere. Botere publikoarena, legegilearena eta judizialarena alegia. Hain zuzen ere, gradu progresioen inguruan eta biktimen aferari buruz hitz egingo dugu gaurkoan, ordu batetik aurrera, eguneko elkarrizketa nagusian bertan izango baitugu Agus Hernan, Foro Sozialeko bozeramailea. Eta ekonomia alorrean, Nafarroan hitzarmen ekonomikoaren korapiloa askatzea espero dute Geroa Baik eta Euskal Herria Bilduk. Espero dute adostasun batera heltzea inputazio indizea. Zaiara Deurreta. Hitzarmen ekonomikoaren abenduaren 19ko azken akordioan, Nafarroako eta Espainiako gobernuek erabaki zuten inputazio indizearen zenbatekoa zehazteko ahalmena bien arteko koordinazio batzordearen eskuetan ustea. Baina Geroa Baik autogobernuaren aurkako erasotzat jo du. Aldiz PSN-rentzat legean egindako uzkeria baino ez da. EH Bilduk bat egin du Usue Barkos buru den taldearen irakurketarekin, eta ikusirik ez zuela babes nahikorik PSN-ek erretiratu egin zuen proposamena. Izan ere, hitzarmen ekonomikoko auzi teknikoez negoziatzeko gunea da koordinazio batzordea, eta inputazio indizea zehazteko aukera bere eskuetan utzita, etorkizunean eztabaida hori parlamentutik kanpo usteko bidea irekitzen dela uste dute Geroa Baik eta EH Bilduk. Asteak igaro dira, baina gaur-gaurkoz ez dago akordiorik, eta asteon bilerak izango dituzten. Ramón Alsorriz, PSN-eko ordezkaria, prest azaldu da negoziatzeko. Todos los escenarios abiertos y nosotros abiertos a hablar en todos los términos. EH Bilduko Adolfo Araizek esan du ados jartzeko aukera bat dagoela. Nosotros creemos que hay una posición en la que podemos llegar a un punto de encuentro. Era berean, Geroa Baiko Usue Barkos baikora agertu da aste honetan akordioa lortzeko aukeraren inguruan. Conversaciones que hemos estado manteniendo en las últimas horas, bueno, pues en este caso con compañeros del Grupo Parlamentario Socialista, socios de gobierno, queremos ser optimistas. Bitartean, Podemos alduguko Mikel Builek nabarmendu duenez, lehentasuna da investidurako bazkideekin akordioa lortzea. Tiene que buscar el acuerdo preferentemente con los que son nuestros socios de investidura. Navarra Sumak aldiz ez du iritzirik plazaratu, eta alderdiarekin harremanetan jarri da ekonomia eta ogasun departamentua. Carlos Pérez eskuinoko koalizioko ordezkariak ez du zehaztu noiz bilduko diren. Hala, Elmasaiz, ostegunean bilduko da Geroa Bairen ordezkaritzarekin eta ostiralean EH Bildurekin. Eta Bizkaian ekonomiarekin lotuta atzokoan epaitu zituzten mentalgintzaren langileak eta 3 urteko zigor eskaera zuen langilea azkenean ez da kartzelan sartuko. Beste 2 akusatuen aurkako frogarik ez dutela aurkeztu adierazi zuten. Aiara Deurreta. Bizkaiko metaleko 3 langile epaitu dituzte. Horitako 2 urteko espetxe zigorra eskatzen diete, eta 3. 3 urtekoa. Baina azken horrek akordioa lortu duela jakinarazi du zigor-azpiolea PCB-ITPko behargin auzipetuak. Que la persona para la cual había una petición de 36 meses parece ser que ha logrado un acuerdo en el que se le condenaría a 1 año y 6 meses de multa administrativa. Epaiketaren arira elkarretaratzea egin du lan gatazketan auzipetutako langileen plataformak. Egun 20 langile daude auzipetuta. Eta astearteko auzia zein hurrengo epaiketak bertan bera ustea eskatu dute. Maitan Hemendia Tubacexeko langile auzipetuak galdegin dio Eusko Jaurlaritzari lan gatazketan jarritako isunak eta salaketak indarrik gabe usteko. Eusko Jaurlaritzari langileak kriminalizatu ordez, manifestazio eta greba eskubidea bermatzeko ardura gogoratu nahi diogu. Eta horregatik langileen aldarrikapen legitimoak kriminalizatzeari ustea exigitzen diogu. Greba ez da delitua. Euren esanetan bidegabeki auzipetu dituzte. Kriminalizazio hori gainera erabaki politiko baten ondoria dela nabarmendu dute. Eta horregatik langileak kriminalizatzeari ustea exigitu dio Mendiak Lakuari. Eusko Jaurlaritzari langileak kriminalizatu ordez, manifestazio eta greba eskubidea bermatzeko ardura gogoratu nahi diogu.
eta horregatik langileen aldarrikapen legitimoak kriminalizatzeari ustea exigitzen diogu. Inputatuen kolektiboak gainera, Eusko Jaurlaritzako enplegu sailari zein barne sailari bilerak eskatu dizkien. Hala, plataformako ordezkariek iragarri dute hurrengo astean auzipetuek enplegu sailarekin bilduko direla. Eta kultura alorrean Bilbora joan behar gara, Bilboko Arte Ederren Museoak hain zuzen Zuloaga, Ginea eta Barruetaren 3 kuadro erakutziko baititu egunotan. Iker Aginagak emango du xehetasun guztia. Bilboko Arte Ederren Museoak 3 euskal artisten artelanak jaso ditu dohaintzan. Hain zuzen, Ignacio Zuloagaren pikatzaile hijitoa, Anselmo Ginearen arto jorratzea eta Benito Barruetaren autorretratua lanak dira 3 bildumagilek dohaitzan emandakoak. Eta dagoeneko museoaren bildumaren parte dira piezak. Irulanak maiatzaren 27 arte egongo dira ikusgai museoaren beko solairuan, eta bakoitzaren inguruko hitzaldi bana ere antolatu du galeriak martxoan zehar. 3an izango da aurrena, Anselmo Ginearen Grina naturalista goiburupean, Mikel Lertxundi Galiana filosofia eta letretan doktoreak eta arte komisario independenteak gidatuta. Hurrengoa martxoaren 10ean izango da, Ignacio Zuloagaren obraren ingurukoa. Hijito, torero eta poeta artean, figurak eta modeloak Ignacio Zuloagaren obran izena duen hitzaldia emango du Javier Novo González Museoko Kontserbazio eta Ikerketako koordinatzaileak. Azkenik, martxoaren 17ean Benito Barruetaren bizitza eta obra berbaldiak itxiko du zikloa. Andone Narvaez Benito Barruetaren obran espezializatutako ikertzaileak eskainia. Arratsaldeko 7etan abiatuko dira 3 saioak museoko auditorioan, eta otsailaren 1etik aurrera erreserbatu ahalko dira doakoak izango diren sarrerak. Eta hain zuzen, astebete barru otsailaren 3an abiatuko da 4x3 formatuko txikiko antzerki jaialdia Bilboko Alde Zaharrean. Otsailaren 3an emango diote hasiera 4x3 jaialdiaren 4. edizioari. Euskaltzaindiak zazpikatu gaztetxearekin, bira kulturgunearekin eta kafe bar Bilbaorekin elkarlanean antolatutako zikloak euskarazko antzerkia auspotzeko helburua du, eta Bilboko udalaren laguntza du ekimenak hasieratik. Hain zuzen, udaleko kultura eta euskara zinegotzi Koldo Narvaizak jaialdiaren garrantzia azpimarratu du. Espazio honek otsailean zehar gure urriko kultura eta antzerkiaren eszena dinamizatuko ditu. Aldi berean, hasialdirako espazioak sortu ditu, azkenan euskaraz. Iazko atzeratzearen ondoren, ohiko datetan ospatuko da aurten berriz ere, otsailean zehar. 3an hasi eta ostegunero formatu txikiko hainbat antzezlan eta ikuskizun emango ditu programak Bilboko Alde Zaharrean kokatutako antolatzaileen espazioetan. Alegia, Euskaltzaindiaren egoitzan, kafe bar Bilbaon, biran eta zazpikatu gaztetxean. Aurten orotara 11 emanaldi eskainiko dituzte, otsailaren 3, 10, 17 eta 24an. Esan bezala, formatu txikiko lanak bultzatzen ditu jaialdiak. Beraz, iraupenari eta montaketari dagokionez, eta baita aurrekontuaren aldetik ere, produkzio txikiak izango dira ikusgai. Horrek aldiz, ez du emanaldien kalitatearekin zerikusirik Lutxo Egiak azaldu duenez. Baina aldi berean ere handia antzerki hau ezinbestekoa dalako. Ezinbestekoa, nolabait, antzerki sistemaren oinarria dalako. Egun bakoitzeko ikuskizun guztiak ikusteko bonoak ditu salgai jaialdiak dagoeneko biran eta kafe bar Bilbaon, 5 euroan.
eta saio bakarra ikusteko aukera ere izango da 3 euroko sarrerak jarriko baitituzte salgai emanaldien aurretik. Nabarmendu dute gainera osasun ziurtagiria eskatuko dietela ikusleei ezinbestean, eta aforoak Eusko Jaurlaritzak agintzen duen mugan ezarriko dituztela. Eta Julen Azkonar, Lizarrako idazle eta kazetariaren azken lana, Lodo lana, sakonean ezagutuko dugu jarraian. Bueno, ni Lizarrako gaztea bat naiz, 26 urte ditut, kazetaria. Eta, txikitatik idaztea zen nire pasioa eta idazle bilakatzea nire ametsa. Eta hori azken hilabetetan lortu dut eta momentu honetan hori ari naiz bi lanak konpaginatzen. Hemen Lizarraldean kazetari lokal gisa lanean eta aldi berean proiektu batzuk idazten, idazle izatea saiatzen. Lodo da nire lehenengo liburua, nire lehenengo eleberria, fikzioa. Eta lehenengo pertsonan narratzen den fikzioa da, kontatzen du kazetari gazte baten istorioa. Beraz, kontatzen duen errealitatea ez da nire errealitatea oso urrun dagoen zerbait, nahiko hurbila da, ez da autobiografia ere ez da, baina kontatzen ditu nire esperientzia eta nire sentimenduen gertu dauden hainbat gauza. Azkenean idazle bezala gustatzen zaidana da espresatzea eta nire kezkak modu batean edo bestean plasmatzea paper batetan. Orduan hori da Lodo, kontatzen du pertsonai honen istorioa uda baten zehar, emakume bat hiltzen da, bere gorpua pantano batetan aurkitzen dute, eta hor egongo dira bi trama paralelo, alde batetik misterioa, gorpu honen misterioa, eta bestetik pertsonai honen bidai pertsonala, bere autodeskubrimendua eta bere inguruko jendearekin duen harremana. Beti, eleberrietan fikzioa eta realitatea askotan banatzea zaila izaten da. Nik uste idazle orok egiten dutena da bere egotik hasi eta gero istorio bat asmatu, ez? Orduan, ez dakit, portzentai bat ez dauka, baina ni beti esaten dut berdina ez dena faltsua dela. Galdetzen badiatez, beti esango dut dena asmakuntza bat dela, baina aldi berean noski nik hor alde askotan nik rekonozitzen naiz eta igual hemendik 40 urtetara jakin nahi badut nola sentitzen nintzen 22 urte nituenean, 22 urte ditu pertsonaiak, Lodo irakurriko dut eta hor hartuko ditut nire kezkak eta nire mundua, nire unibertsoa. Ni hori, hasieratik oso argi eta garbi nituen hainbat gai, esan duzun bezala. Bakardadearen sentsazioa oso gazte zarenean eta justo gainera karrera amaitzen duzunean, bazio hori, sentitzen duzun hutsune hori, gero sexilioaren ideia, alegia LGTB komunitateko pertsonek, pertsona gay, lesbiana, trans, bisexual eta askotan behar hori sentitzen dutenean herri txikiak abandonatzearen beharra eta hiri handietara joatea beraiek bezala diren beste pertsona batzuk aurkitzeko edo beste aukera laboralak edo beste bizimodu bat jarraitu nahi dutelako, Orduan, hori buruz hitz egiten dut, baina aldrebesarekin, pertsona bat hirira joan dena, eta hori da protagonista, baina herrira itzuli dena. Izan da oso denbora gutxian bigarren edizio bat agertu da, eta horrek esan nahi du liburu den askotan dagoela, jendeak ere asko eskatu duela eta interes bat sortu dela, orduan ni oso pozik. Horrek ematen dit, batez ere gogoak ematen dizkit idazten jarraitzeko, motivazio bat da, autoestima ere igotzen du, eta hori, orain adibidez, bigarren novelatxo batetan ari naiz, nik uste dut askoz txikiagoa dena, ez da hain luzea, ez da hain komplexua, nik uste dut ez dela hain
baina da proiektu bat askoz txikiagoa, baina ere ilusio handia ematen zidan hori ez, beste zerbait desberdina sortzea. Eta karo, harrera honek ematen dizkit gogoak, bai, jarraitzeko. Egon gora itxaroten bigarren liburuetara eta zorte hon. Eskerrik asko. Eta gaiz aldatuta, klima larrialdiaren eraginez hainbat dira munduan barrena nabaritzen hasiak diren kalteak. Antartikan geroz eta gehiago dira urtzen ari diren izozmendiak eta kalteak larreak dira dagoeneko. Araba eta Bizkaiaren tamainako izeber erraldoi batek 150.000 milioi tona ur askatu du Hego Georgia irlatik gertu. 68 izozmendia izenaz ezagutzen zen. 2017ko uztailaren 10 eta 12 bitartean Antartikako Larsen C izotz plataformatik askatu zen izozmendi erraldoi hau. Izotz puskaren haustura NASAren Aqua sateliteko Modis tresnaren bidez atzeman zuten zientzialariek. Gaur-gaurkoz historia osoan aurkitu eta ezagutu izan diren izozmendirik handienetako bat zen. Izan ere zientzialarien ikerketen arabera, izozmendiak kontinentetik askatu zenunean gutxi gora behera 5.800 kilometro karratu eta bilioi bat tona zituen. Remote Sensing of Environment aldizkariaren ikerketaren arabera, inoiz detektatu den 6. handiena zen. Bada, 68 izozmendia duela hilabete batzuk iritsi da erabat urtzera Hego Georgia uhartetik gertu. Bilakaera horretan 150.000 milioi tona ur geza baino gehiago askatu ditu, eta horrek itsas ekosistema alda lezake. Azterlanak azpimarratzen du fokak, hegaztiak eta baleak elikatzen diren itsasoan isuritako ur volumen horrek uraren eta planktonaren propietateetan eragina izan zezakeela. Zientzialarien arabera izotz polarra ondoren urtzen diren izebergetan galtzea prozesu naturala da, baina berotze globalak bizkortzen laguntzen duela adierazi dute. Hain justu 68 izozmendiaren hausturaren harira, Paul Johnston nazioarteko Greenpeaceko unitate zientifikoko zuzendariak 2017an salatu zuen atzean klima larrialdia zegoela. Bere esanetan Antartika urtzea aldaketa klimatikoak dakartzan arriskuen adierazle larriena da. Eta gogoratu ezazue, asteazkenero legez, hitzordua duzuela hemen 11 telebistan, arratsaldeko 8 eta 4 eta baita gaueko 10 ere. Nafar, egoi saioarekin, onatxa aurrera pentso bat. Iritsi gara, Imotzeko baiaran, ez da? Imotza, ailegatu zarete. Baina, herri hori? Hau eraso da. Eraso. Bai. Zer biztanle ditu erasok? Gutxi. Gutxi, ez? 30 piko, ez dakit, ez gara 40 iritsiko. Niri txeriso batek errantzi da, oso biztanle gutxi dituela erasok, baina bai bizitza dagoela. Azkarregi doan bizi moduan, izateko leku lasaia, bakardadeari besarkatuta, itzalaren lagun onena, ilunpean Zer dakazte hemen zuen, granja? Hemen dauzkat ardi batzuk, ardi hauek egin behar dute datorren astean hasiko dira erditzen. Eta baita ere, daukazte hemen gaznategia, ez da? Bai, gaznategia eta, neguen ardiak sartzeko lekua. Entzuten ditut aupadak logela hontan, balkonik irri barrera logela hontan. Udala? Udala da hori? Bai, hori da, hemen udala eta ez da bakarrik udala, gu ere hemen gaude, naiz eta ez garen ate nagusitik sartzen naizik eta beste ate batetik, baina hor goian. Azentxo bairuan? Hori da, ganbaran esan erran irratia dago. Irrati bat? Bai. Irrati estudio bat beraz? Bai, hori da. Non gaude bereziki? Bueno, gaude aritza arbol monumentala den aritz batean. Da hemen jauntza zen badie bi aritz dienak arbol monumentala, eta hau da bat, eta beste dago horra horrago. Lasaitasunari besarkatuta, hemen da orain egoteko aukera, bizilean berreskuratuko dut gero aterako dudan ahotsa.
Eta Uinak korrikaren inguruko dokumentala estreinatuko da Laudion ostiralean. Estreinaldiaren ostean herriz-herri ikusteko aukera izango da, baita interneten ere. Trailerrarekin utziko zaituztegu, tarte bat eta jarraian itzuliko gara. Eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gurekin izango dugu Agus Hernan, Foro Sozialeko bozeramailea. Orain arte. Bade momentu txiki batzuk ez dagoela musikaik eta ez dela inor solasten mikrotik. Eta momentu horietan jende guztien arnasa, olako irri batzuk, solasak eta hainbertze hanka aldi berean lurran kontra jotzen, hoi da, hola, soinu berezi bat korrikakoa. Niretzat ez dakit aian gurea da korrika. Euskalduna no. Arro. Dardara gorri bat izan da. Dardara txiki bat. Hautematea ere kosta egiten den horietakoa. Dardara txiki bat izan da. Kilimek inurritu didat ezkerreko oinpea. Laboral Kutxaren laguntzaz.
Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Agus Hernan, Foro Sozialeko bozeramailea, eguerdion eta ongi etorri Hamaika telebistara. Mil esker. Bakegintzaren bidean, biktimen arteko diskriminazioa gainditu behar dela adierazi duzue. Biktimek tratamendu beretsua izatetik urrun gaude oraindik? Bai, nik uste dut nabarmena da, eta gainera nik uste dut ez da soilik instituzioen aldetik duten jarrera edo alderdi politikoa duten jarrera, baiz eta gizartean bertan nik uste dut denon subkontzientean galdetzen hitz egiten dugunean biktimetaz, beti segituan pentsatzen dugu etako biktimetaz eta estatua edo torturaren biktimetaz. Uste dugu hori da ideia bat, xirimiri bat bezala, busti duela dena, eta horregatik guk uste dugu ailegatu dela, 2020 bazaren urtean bukatu genuen ongi etorrien gaiarekin ja bideratzen, eta aurten gure foroaren ustez, justo estatuko biktimen diskriminazioari aurre egiteko unea garrantzitsu bat dela. Aipatu duzunaren arira, biktimen arteko desberdintasune horrek zenolako lotura dauka gizartearen parte batek inposatu nahi duen relato bakarrarekin? Hori nahiko nabarmena da, errelatoaren bataia, guk hitza ez dugu bat ere maite, eta uste dugu poliki-poliki baztertu behar dugu kontzeptu bada, baina oraindik presente dago, eta horren inguruan teoria ezberdina daude, edo korriente ezberdina daude, ez? Dago, errelatu bakarra horrela ikusten dutenak, edo poliedrikoa ikusten dutenak, baina poliedrikoen artean ere, badira zenbait pertsona, zenbait sektore, zenbait entitateak segituan poliedriko kontzeptu hori beste elementu batzu jartzen dituzten. Gu ez gera ez batean alde edo bestearen alde. Gu bakarrik planteatzen dugu, guazen eztabaida horretan sartzea, guazen mekanismoaz jartzea, eta hortarako ustekabean topo lan hildoa martxan jarri dugu, Diálogos Improbables, Kolombia, Mexiko, Irlandan, Sudafrikan ezagunak izan den iniziatiba potente bat, eta guazen horren inguruan adostasunak bilatzera. Hori da foroaren misioa, ez? Arazoak identifikatu, bigarrena ikusi kanpoan zer egiten den, eta zer diren esperientzia baliagarriak, badakigu beti, esaten dute, gurea ez da besteak bezalakoa, baina Kolonbian gauza berdina esaten dute, gurea ez da beste bezalakoa. Baina, guazen begiratzea gauzak nola dauden kanpoan, proposamenak egin eta proposamena egin inguruan adostasunak eraiki, ez? Hori da gure misioa edo gure funtzioa motibatzen duena, ez? Hildo honetan aitortu duzu, ez? Estatuko biktimen aitortza, justizia eta reparazioa bermatzeko ordua badela, izan ere estatuko biktimen artean oraindik kasu asko dago argitzeke, ez da? Datu ofizialen arabera, biktimen 38% hain zuzen ere. Nola argitu daitezke? Gaur bertan proposamenak mahai gaineratu dituzue? Hor badira oinarrizko arazo handi bat dago, eta da estatuko biktimen artean dagoen posizioa edo nekadura, ez? Eta ulergarria da beti korrenteen kontran arrauna egitea, ez? Horrela sentitu dira, ez gu, behin behiagoetan beraiekin bildu gira, eta zer tramititzen gaituzte. Bat, bigarren biktimak, bigarren kategoria modukoak sentitzen direla, diskriminatuak, eta gainera, esaten dute, gu gaur egun ja ez dugu inungo konfiantza justiziarekin. Gu planteatzen duguna da, lehenengo elementua da, estatuko biktimen argitu gabeko kasuak agendan sartu behar dira, ez dira agendan. Hori denen ardura da. Instituzioak, alderdi politikoak eta gizarte zibilekoak, ez? Orduan, agendan sartu behar da eta bigarrena konponbideak topatu. Eta hor, zenbait proposamenak egin ditugun, bat egiaren batzordearen inguruan, bestea da, eta oso garrantzitsua, beraien dako da, oztopo nagusi bada, estatu legeen, sekreto ofizialen estatuko legearena, nola bukatzen den eztabaida, edo beste marko batzuk daude, informe ofizialak, Eusko Jaurlaritzak egiten ditu, edo udalak, edo dela delakoak, ez? Egiaren batzordea, aipatu duzu, zenolako zereginak izango lituzke eta nork osatuko luke batzorde hori? Hori oso urrun gaude, oraindik ez daude kontsentsuak jarriak, hori onartu behar dugu. Hori da, tresna bat, beste konfliktoetan hilabili izan dena, eta modu eraginkorra eta positibo izan da. Gu ez dakigu gaur egun ia horrela izango den. Hor oso garrantzitsua da, egia batzordearen, baina aldi berean entzun dugu zenbait alderdi politikoi, kontzeptu hori, eta hor ikusten dugu,
badagoela konstatazio bat lehen egin duguna, ze egoeran gauden argitu gabeko kasuekin, eta bigarrena, bilatu behar direla mekanismoak, baina nortzuk osatu behar zuten? Argitu gabeko, egiaren batzorde bat, instituzioen parte hartzea gabe, oso zaila da aurrera egitea. Baina, egon dira ikerketaren komisioak, zenbait gaur egun Euskal Herrian ibili direnak, eta bar, adibidez Iruñeko kasuan, ikerketaren komisio bat egon zen, eta udalak onartu zuen, informe horien elementuak, badira mekanismo batzuk martxan jarriak izan direla perspektiba horretan eta ikusiko dugu, baina gaur egun berriro aipatzen dut, proposamen bada, urrun gaude kontsentsuetatik, eta bidea egin behar duen proposamen bada. Aipatu duzu baita ere estatuko biktimen artean nekea nabaria dela, justizian ez dutela itxaropenik dagoeneko, eta azken egunotan lerroburuetara heldu da berriro ere Rodolfo Martín Villa, komisario ohia, ironikoki egindako adierazpenengatik, eta kasu hau paradigmatikoa da, esanguratsua da Argentinan epaitzen ari direla. Bai, eta atzo bertan, teniente koronel bat, esaten da, ascenditua, ez dakit hitz euskaraz soilik, baina, ascenditu izan dela, eta bere garaian kondenatu izan zen torturatzeagatik. Hori, ez onargarria, ezin dugu onartu gizarte bezala olako gauzak egitea. Atzo sare sozialetan, sare sozialetan atzua ateratzen zen, eta beraien artean etako biktimak ere horren kontra egiten, ez? Eta nik uste dut hor, edo Martín Villaren adierazpenak, hori da, otsailak 14an prentsa horreko bat eman genuen eta pixka bat definitu genuen alorretako gure lan gildoa eta esaten genuen hori dira diskriminazio gogorrak. Lehen aipatu dugu sirimiriaren kontzeptua gauza fina da eta egunero egiten du, baina dira diskriminazio gogorrak eta Martín Villa eta teniente koronel honen ascensoa edo egoera onartezina da, ezin dugu olako gauzak onartu, gaur egun asko sufritu duten jende biktimei begira, ez? Biktima horiek asko sufritu dute, sentitzen dira diskriminatuak, eta llegatu da momentua hori guztia gainditu behar dela. Bestela, oso zaila izango litzateke bizikidetza demokratiko bat eraikitza, eta hori da benetazko helburua edo aktore guztiak batzen duen helburuetariko bat, ez? Madrilen ere badira eztabaidak, ez, memoria demokratikoaren legearen arira, baina Moncloak argi utzi du amnistia legea ezin dela nolabait ukitu. Guk ez gira sartzen olako eztabaidetan, ez dugu posizione argia. Entzuten ditugu posizione ezberdinak eta horren inguruan planteatzen dugun mekanismoak, ez? Argi da, Martín Villaren kasuan adierazle bada, barkatu, nola, zenbait aktoreak nola interpretatzen duten transizioaren gertatu zena. Konpondu behar da. Hori da importanteena, mesua, konpondu behar da. Gainditu behar dugu elementu hori. 10 urte pasatu dira aietetik, 10 urte pasatu dira eta behin betiko utzi zuela bere aktibitate ekintza armatua, ailegatu daia momentua urraz definitiboak ematea. Nik uste dut denen batzen gaituen bi helburu daude. Bata da, errepikatzeko bermeak sortzea, eta bigarrena, kultura demokratiko bat sortzea, gatazkak eztabaidatzen, hitz egiten konpondu behar direla eta ez modu bortitzan. Nik uste dut horrein inguruan konsensus, nik erabateko konsensuak ikusten dugu, baina horretarako ailegatzeko ezin da onartu gaur egun gertatzen ari dena estatuko biktimeekin. Eta ezin dugu olako egoera utzi gure urrengo belaunaldi. Konpondu behar dugu, guk bizi duguna konpondu behar dugu aspektu guztiak. Eta Martín Villarena horren guztiaren izebergeko punta bat da besterik ez, ez? Bai, sekretu ofizialen legea ere bere horretan jarraitzen du, ez da hain gakoa den gai honetarako. Nola babestu daitezke estatuko biktimak lege hau indarrean izanik? Konplexua dago. Estatuak beti, estatuako pluralean, beti dute tendentzia bat egin dutena babesteko, hori argi, eta legea hortarako da, baina ezin dugu legearen erreforma eta horretaz dabil gobernuaren presidentzia, legearen erreforma oinarritu berriro babesteko tresna bat bezala. Nik guk begiratzen dugu Europa mailan dauden beste legeak, askoz progresistagoak dira, eta ados, jarri behar da epe bat.
zergaitik ez. Zenbait kasuendako, beste kasuendako ez da inbeharrezkoa, baina horrelako errealitatetik partitzen, guazen planteatzea epeak normalak, aipatzen da, ez dakizen bat estatuetan, 15 urte dira da epea normal bat bezala, guazen eztabaidak olako parametroetan kokatzea, transparentziaren parametroetan, eta erantzuten duena behar ezberdinei. Eta behar bada estatua babestu behar duela egin dituen zenbait gauzak. Ez dakit, nik ez du kriterio horren inguruan, baina hori baldin bada alderdi politikoen gehiengoa definitzen dutena, baina guazen parametro demokratikoetan, transparentziaren parametroetan, eta begiratzen Europan dauden lege progresistei, eta ez lege atxeratuei, ez? Eta Euskal Autonomia Erkidegoan polizia abusuak eta estatu indarkeria aitortzeko legerako ere proposamena egin duzue, zertan datza? Barkatu? Egin duzue proposamen bat Euskal Autonomia Erkidegoan polizia abusuak eta estatu indarkeria aitortzeko legearen arira egindako aldaketak edo... Bai, barkatu. Hori da, bai, 12/2006ko legearen inguruan abenduan bukatu zen epea espedienteak aurkezteko, oraindik Eusko Jaurlaritzak ez du esan zenbait espedientea dauden, baina ere elementu batzuk agertzen dira, ez? Lehenengo elementua da, eta hori Jon Mirena balorazio batzordeko kidea berak planteatu zuen, herrian egindako iritzi artikulu batean, frustrazioa bat sortu du biktimen artean. Epea motza izan dela, gutxi agertu dira, ikusiko ditugu zenbat, oraindik ez dakigu zifrak, eta gainera oso baliabide komisio balorazioa oso baliabide gutxi ditu. Guk horren inguruan bai planteatu dugun hori, zeren hor frustrazio hori ezin berriro esango dut, eta ripakatzen nahi ez, baina ezin dugu onartu. Lege bat sortu zena laguntzeko estatuko biktimi eta frustrazio bat sortu du, eta ez du foroak esaten. Balorazio komisioaren kidetariko bat, ez? Eta hori konpondu behar da. Nola konpondu? Berriro ireki behar da epea, egin behar da benetazko promozio kanpaina bat, lege horren inguruan, jendea enteratu behar da, hori dagona. Taki zenbat torturatuko aurkeztu duten, baina gu ditugun datu batzuen arabera, ez dira izan 4.000 torturatuak legera joan direnak. Hori bada arazo bat, zergaitik ez dira joan. Nik uste dut hori aztertu eta konpondu behar da. Eta hirugarren elementua baliabide gehiago eman komisioari, ez? Lan egin behar dute. Esaten dute oso poliki, eta normal da, ez da, eskiz pertsona osatzen duten, bere lanak dute, ez daude hor barruan lanean bakarrik, eta poliki ari dira espedienteak tratatzen. Eta biktimak dira, eskatzen du tratamendu eskrupuloso bat, oso zaindutako tratamendu bat izan behar dela, beste biktimak bezala, eta zentzu horretan ezin dugu, konpondu behar dugu, legeak utzi duen sensazio gazi osoa, ez? Lehen aipatu duzu ez da, hainbat estatuko biktimen kasu argitu gabe dagoela oraindik, baina beste asko oraindik ere aitortu ere gabe dago. Bai, elementu ezberdina daude, ez? Pixka bate egia lortzeko, justizia lortzeko eta erreparazio edo aitortza lortzeko ez legea, da gobernua dituzten lege tresna importanteena, ez? Eta zentzu horretan oso garrantzitsuan da tresna hori martxan jartzea, badakigu zergaitik atzeratu den, ez? Egon dira errekurtsoak, zenbait alderdi politikoen errekurtsoak, Tribunal Konstituzionalera joan zen legea, badakigu hori ere sortu du frustrazio puntu bat, zergaitik estatuko biktimak hain berandu aitortsuak izaten ari dira, ez? Baina zentzu horretan legea da tresna nagusia eta ondo egin behar dugu. Gainera, uda baino lehen, Nafarroan ere martxan jarriko da, antzeko lege bat, bere matizazioekin, eta ondo ikasi behar dugu nola egiten diren gauzak, ondo egiteko ere Nafarroan. Eta nire ustez, sartzen ari gara garai batean edo fase batean importantea dela estatuko biktimendako, estatuko biktimak dituzten frustrazio sentimendu horiek edo bigarren mailako biktimak direlako sentimendu hori, eta gauzak ondo egin behar dira. Eta zentzu horretan instituzioak izan behar dira ejemplares edo referentzialak ondo egiten diren momentuan gauzak, ez? Eta Euskal Presoei dagokienean, aipatu duzu behin baino gehiagotan, aurrera pausoak eman direla, azken hilabeteotan, Euskal Herriratzeak, hurbilketak, baina hala ere graduen progresioan dauden oztopoak ere nabarmendu dituzue.
Bai, momentu honetan nik uste dut, badira hiru elementu, ez? Oraindik askatu behar diren elementuak, naiz eta atxosare txosten oso kompleto edo oso osatua aurkeztu zuen, nola konkretatzen diren oraindik excepzionalitatearen politika, ez? Presoen gaian, ez? Gu foro bezala, kasu honetan, zentratuago de hiru elementuetan. Bata da, Euskal Herriko, hobeto esan da, erkidegoko kartzelak, Martutene Basauri eta Zabaiak, informe favorablek egiten ari dira presoak gradu progresioen ibilbidean edo 3. gradu daudenean permisoen inguruan, eta sistematikoki gaur egun esan dezakegun, Audientzia Nazionaleko Fiskalia errekorritzen ditu. Eta hori joaten da, lehenengo salara, bere garaian SPGL epaile famatua zuzentzen zuena, eta hori bilakatu da, gaur egun, oztopo handi etariko bat presoak egin behar dituzten bergizarteratzeko itinerarioan. Jende guztia esaten du, edo aktore politiko guztiak, alderdi politiko instituzioak esaten dute, presoak egin behar dute bergizarteratze itinerario bat, eta egiten dutenean, oztopo nagusi bat bilakatzen da Audientzia Nazionala. Eta Audientzia Nazionala izan behar zen, elementu bat laguntzailea, eta ez da izaten ari. Bigarren elementua da, oraindik, atzo bertan iragarri zituzten 7 hurbilketa gehiago, oraindik periferian dauden, periferiako kartzeletan dauden euskal presoak Euskal Herrira etorri behar dira, hemen kudeatu behar da aspektu guzti hori, eta gaur egun erritmoa ematen du 7 hilero, hori da azken hilabetetan dugun argazkia, oso motela da. Kontuak egin, eta oso errez ikusten duzu noiz bokatuko den. Askoz lehenago bokatu behar da, behar dugulako ja arlo horretan sartu fase konponbide integraleko fase batean. Eta gero badira elementu batzuk garrantzitsuak dira, kondenen batuketa, Frantzian egindakoak, 7/2003ko legea, 40 urte osorik kunplitzeko agintzen duen legea, edo antolatzen duen legea, oraindik dira elementuak, baina momentu honetan, fase honetan, horiek dira elemento nagusiak, ez? Lehen aipatu dugunaren arira, ez da, biktima guztiak trataera berdina izatearen arira, aipatu duzue foro sozialetik kontzientzia kolektiboan reset bat egin behar dagoela. Zer esan nahi du horrek? Bueno, lehen aipatu du hasieran, ez? Eta errepikatuko dut argudio bezala, ez? Etxe egiten dugunean biktimetaz guztiok, eta nik uste autokritika bezala egin behar dugu, komunikabideak, instituzioak, alderdi politikoak eta gizartean, pentsatzen dugu etako biktimak. Ez dugu pentsatzen estatuko biktimak edo torturako biktimak. Eta ez da guzti ere, ari gera aurreratzen, arlo horretan. Hor, reset kolektibo bat eskatzen du, gaur egun. Reset kolektibo bat, zeren konstatatzen dugu, eta horrela izaten dute estatuko biktimak, edo torturatuak, edo galeko biktimak, edo batallon basko espainoleko biktimak, izaten dute, egunero jasatzen duten diskriminazioa. Prentsan irakurtzerakoan edo entzuten zenbait arduradun instituzional, alderdi politikoa bakarrik etxe egiten biktima batetaz edo bestetaz, edo sektore batetaz edo bestetaz. Hori eskatzen du guretzat reset kolektibo bat, eta ja kokatzea gai hau beste fase batean. Biktima guztiak denonak dira, gizarte osoarenak. Guztiak babestu behar dugu. Inungo diskriminazioari gabe, ez begiratzen nor izan den bere biktimarioa. Ez gauza horiek begiratzen, eta biktima guztiak, eta hortik abiatuko dugu momentu batean bizikidetza demokratikoaren oinarriak ondo jartzea eta beste urratsak ematea. Eta memoria kritiko inklusibo hori lortzeko bidea, luze joko duela uste duzu? Konplexua da gaia, evidente, konplexua da. Guk aiete baino lehenago, eta etxe honetan horrela epatu nuen, garai hortako elkarrizketa batean, esaten genuen, errelatoaren bataian, ja beste fase batean sartu behar garela, edo sartu behar dugu eztabaida, ez? Eztabaida nola dago gai horren inguran, eta azkeaztenetan ikusi dugu, ez? Guk esaten dugu noria bat bezala, eta respetu izugarria dugu alderdi politikoen arteko eztabaidari, ez? Baina noria bat bezala, argudio errepikatzen. Egia da, gai batzuk ateratzen ari dira gai horretatik. Euskal Herrian, gaur egun, presoen gaia ez dagoia errelatoaren bataian, eta hori urraz importante bat eman dugula. Ongi etorria, errelatoaren bataia bat zen, eta konponbide bidean dagoela, esan dezakegun.
Zentzu horretan gu planteatzen dugu pantaila aldatu behar dela, eta pantaila pasatu behar da krispazio espazioetatik espazio eraikitzaile batetara. Hortarako, badira aski elementuak guk uste dugu aieteri buruz egiten dugun irakurketa, esaten dugu, hobeto gaudela aiete baino lehenago, eta baita ere espazio horretan, eta da momentu bat urratsa ematea. Zaila dago azken asteetan ikusi dugu, eta ari gara azken asteetan ere eskatzen alderdi politikoei, batez ere alderdi politikoei, ondo irakurtzea ze momentuan gauden, eta ze aukera dauden, eta ze zailtasuna dauden. Eta horren arabera, iniziatiba politikoak hartzea. Espero dugu entzunak izango garela, gu aurten ustekabean topo dialogo sin probables egean arituko gira, saiatuko dugu espazioak sortzea, eta ikusiko dugu ze emaitzak ematen duen pantaila aldaketaren perspektiba horretan, ez? Agus Hernan, Foro Sozialeko bozeramailea, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, esker. Eta tarte bat eta solasaldiari ekingo diogu jarraian. Gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitz Argandoña eta Fermi Rubiralta. Orain arte. Maite Izpurua da saltzera geldiezin bat, kuriosidade handia dakana, gauza askotan. Eta, bueno, asmoikoki gabe edo, bizitzak eraman duna azkenean, antzerkegintzan bitartez, erlazionatzea, intereseko gaiak ikertzea. Resistentzia arazo fisikoa da, sortzen hasi zen arte dramatikoko karrera bukaeran. Karrera bukaerako lana iteko ikerketa bat inbertzan lako. Eta, hori bukatu nun, eta gero jarraitu nun sormen lanakin beste urte terdiz edo lako bat, beste testu inguru batean, ezta? Egoitzak, bide laguntza artistiko batekin, beste profesional batzukin lanian, eta... Orduan, han ezautu nun korrika makina, baina gero gaur egun antzeslanan dan gaia eta gaur egun estena gainean erakusten dana geroa sortutako lana da. Noiz hasten da promesa bat materia bihurtzen. Noiz bihurtzen da arazo fisiko batian. Zenbat entrenatu behar da, gezur bat egi bihurtzeko. Ez makurtu kolpian gauzak jasotzeko. Ez. Eskerriko hankan gainean bakarrik ez. Ez. Saltoik ez. Ez. Lurreaino ez. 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 Antzeslanan ematen da topaketa bat aktorerren bat eta korrika makina baten artean, eta hor bilen artean sortzen da nolabaiteko promesa bat, ezta? Norbaitek ingo du makina horretan korrika, modu funtzional batean, gorputz atletiko argal batekin, gaitasun normatibo batzukin, edo behintzat hori lortzeko desirakin. Eta, topaketa honetaz baliotuz nahiko ironikoa dela, erren bat korrika makina baten aurrean paratziaia. Ez gaitua izendatua izan da gorputz edo pertsona baten, hau da, kasu honetan neu, inguruko ikuspegi desberdinak edo jorratzen di antzeslanean. Hausnarketako tartea ematen du, eta, ni saiatu naiz lantzen, edo behintzat deskubritu dut, ez zan ere hasierako asmoa, baina leku bat hitz egiteko pixka bat ambiguidadetik, hau da, erren bezala nik urte asko ezin izan dut korrika egin, eta antzeslana sortzen da momentu batean nun bai korrika aldetenin, hau da, gaitasun normatibo batzuk aldituten eskuratu. Orduan, transizio horretan, hau da, biktima edo diskriminazioan posiziotik baino, gehiago gezurra egia, gai ez gai, hori zalantzan jartzen duen lekutik.
azkenean proiektu pertsonala da, baina aurreate atzeala ni oso sorte duna sentitzen naiz. Pilo bat jende eukidete lagundu ditena. Baita ere, antzerki mota ez narratibo bat izatean eta sortzaile berriak izateakoan bai, egia esango dizut, pilo bat ate itxita topatzen ditugula. Ojala, irekitzen juten badea pixkanaka, hori ere errealitate bada, oso zaila dela atiak irekitzea. Baina, antzerki edo arte esztenikotako inguruko lanean dagoen jendean aldetik, kriston laguntza. Eta hori, eske bestela ezin da, bakarrik ezin da, orduan. Asko jasotzezu, eta gero publikoan aldetik ere bai, baita ere, berezia da, no?
Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak ditugu, alde batetik Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Fermi Rubiralta, ongi etorri. Eguerdion eta ongi etorri ere. Bai, pentsio dunen gainean hitz egiten hasiko gara, izan ere atzokoan, Madrilgo Ministroen Kontseiluak onartu zituen 2022ko pentsioen igoera, beraien esanetan, 6.500 milioi euro bideratuko dituzte horretarako. Dena den, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak adierazi du, igoera hori ez dela nahikoa izango, kontuan izan da, ez, bizikostuaren igoera zein izan den, konpentsatzetiko zuhurrun dagoela uste dute, eta KPI errealaren arabera pentsio horiek igotzea eskatu dute. Entzun dezagun Jon Fano, pentsiodunen mugimenduko bozeramailea. Gobernua ondo garatzeko esan du gutxienezko pentsioi igoera izango dela 3%. Baina zertan geratuko dira gutxienezko pentsioa? 710 eurotan. Hortxe Jon Fanoren hitzak datu konkretuekin, beraz hori ikusita igoeraz hitz egin daiteke? Ez, nik uste dut ez dela nahikoa, salatzen duten moduan, gainera, ikusi dugu nola tarifazoa daukagu hor, alkilerren igoera, erosketak egiterakoan, nik uste dut argi gelditu dela presioen igoera, eta orduan ez da reala, ez? Igoera bat da, baina ez da nahikoa. Eta gainera nik uste dut bai, finkatu beharko dute, behintzat, hori soldata minimoaren pareko izatea, suposatzen da, bizizateko modu duin bateko soldata edo pentsioa izan beharko dela. Pentsiodunen mugimenduak eskatzen duen gutxieneko pentsio hori, erretiro pentsio hori da 1.080 eurokoa. Ez da ere hainbat, ez? Ikusita, ez? Zelako presioen igoera bizitzen ari gara. Gauza batzuk ez ditut ulertzen edo agian azpijokoa edo idatzita ez dagoena ez dela oso ondo azaltzen askotan. Eskribaren reformaren arabera ziren lotzen pentsioen kopurua KPI-n arabera, nik hori irakurri egin dut hori proposamen horretan, ez da? Eta oin, denok dakigu KPI azkenengo datuen arabera 6% inguruan igo dala, eta aldiz pentsioak soilik badirudi, ondinoz dago konfirmatuta, 3 puntuen inguruan igoko dela baino ez da, orduan? Bai, urte arteko kopuru hartzen dutelako kontuan, eta ez hilabetez hilabete, eta noski hor aldaketa nabaria dago. Gainera nik batzutan ulertzen ez dudana da, zelan adierazten diren gauzak, ez? Sartuko ditugu, ez, dirua haiena da, gurea da. Orduan, ez da gauza bat, ez dakit nola esan, opari moduan ematen dana, ez? Irabazi dugu guztion artean, hori, bizitzaren amaiera duin bat eukitzeko. Orduan, ez dakit nola esan, batzutan horretaz hitz egitea modu horretan, iruditzen zait apur bat lotxagarri, ez? Azken finean, dirua guztiona da, kotizatzen egon dira, eta orain, hori, behar dutena, eman beharko diegu guztion artean, eta bereiena delako, ez da? Eta gero nik uste dute bebai aurrera begira, gure pentsioa hitz egiterakoan, urrengo belaunaldikoen pentsioa hitz egiterakoan, ikusten duana da, hori lan erreformarekin, ez? Hori, prekarizazioa edo prekarietatea areagotu egingo da, eta orduan diru gutxiago egongo da, beraz, berriro murriztuko dira pentsioak. Eta beste alde batetik haiek esan dutena askotan, itxulapikotik atera dute dirua beste hainbat gauzak ordaindu ahal izateko, ez? Eta horrek ez dauka zentzurik, eta nik uste dut hori bai da lotxagarria, esatea ez dagoela dirurik edo diru nahikorik, noski erabiltzen baldin baduzu beste gestio batzuk egiteko ez dela egongo. Eta gero arrakalak pentsioen artean horrela kalkulatuta gero eta handiagoa da, Jon Fano komentatzen zuena, pentsio txikienak, ehunekoetan igotzen direnez, geratzen zaiena, gero eta txikiagoa da konparatuta gehien kobratzen dutenekin. Hori argi dago ere, eta nola bait. Zer nolako aldea dagoen, emakumea izan da, gizona izan da, azken finean, 1.000 euro baino gutxiago kobratzen dutenaren 172 emakumeak dira.
Eta hori da beste realitate bat, mai gainean ipini beharko dana, ez? Nik uste dut hori pentsioen erreformari buruz hitz egiten dugunean, hainbat gauzetaz hitz egiten ari gara. Bai, politika alorrean ez, ez dakit 2022 urtean oraindik ere emakumeen testuinguru hori kontuan ez hartzea ez, nola ulertu daiteke? Bai, baina nik uste dut honetaz askotan hitz egin dugula, ez? Zaintzari buruz hitz egiten dugunean, ez dugu ikusten lan moduan, ez? Eta beti emakumeen lan baldintzak ez dira onak, orduan beraien pentsioak ez dira onak izango, orduan nik uste dut horri buelta eman beharko diogula. Lehen aipatu duzunaren arira ere, ez da, nola saltzen ari diren bai lan erreforma, bai pentsioen erreforma, igoera hitz egiten, baina gero datuak ikusita ikusten da ez dela nahikoa bai izango, behintzat inflazioa kontuan hartzen baldin bada. Estrategia politikoa da egiten ari diren erreforma hauekin, komunikatzerako orduan, Fermi? Hombre, nik uste dut orokorrean aspaldiko partez dagoen tendentzia dagoen joera da, gero eta privatizazio handienak sektore guztietan, gero eta babes gutxiago eskaini edozein hiritarrei, beraz atzetik hori dagoela, beraz estatu berak, gero eta funtz eta diru gutxiago dauka horren aurrean nolabait aurre egiteko. Eta gero badaude beste gauza batzuk uka ezinak direla, adibidez, lehen komentatu duzu, faktura elektrikoaren zera hori da, eta ja pasatu dira 6 hilabete, gutxienez igoera hasi zenetik era importante baten, eta hor jarraitzen dugu. Espainiako presidenteak esan zuen Laster jaitsiko zirela eta ailegatuko zirela 2019ko mailara, baina hemen ez dugu ikusten, eta batean presioak eta kepai eta zera beharrak handitzen direla. Argindarrarekin lotuta ez, hasieran lerroburu guztiak betetzen zituela ez, igoera horrek egunetik egunera esaten zein izango zen argindarraren prezioa, eta dagoeneko oraindik ere oso altu jarraitzen du, baina nolabait normalizatu egin da egoera. Bueno, agian ez hainbeste, niri gertatu zitzaidana aurreko astean, hori deitu zidala auzokide batek, nire auzokidea, zera berekoa, eta esan zian, uste dut pintzatu digutela argindarra, ze prezio hau ez da normala, eta nik uste dut hau dela tarifazoaren kontua dela, eta hori prezioak goraka doaz, eta nik uste dut edo barneratu egin dugula, edo ez dakizen nolako kapasitatea daukagun aguantatzeko, baina nik uste dut honi buelta bat eman beharko diola baita, nik uste dut osasungintza arloa hori privatizazioaren kontzeptua hor daukagu eta jendea ateratzen ari da kalera, eta nik uste dute honekin bai atera beharko garela, eta ez bakarrik hori energiari gertatzen ari den salatzeko, baizik eta zukomentatu duzuna, erosketak egiterakoan prezioak oso altu dauzen, eta batzutan hitz egiten dugu zenolako janariaz, hitz egiterakoan hori makrogranjak direla eta hasi ginela zenolako elikagai mota erabiltzen dugun, baina zuk aipatu zenuena, azken finean, diru ez badaukazu, erosiko dituzun janaria izango dira kalitatik gutxiokoak eta horrek dinotak kate bat, hori zure bizitzan eragina egingo du eta ez dakit nola esan. Nik uste dute hori salatu egin beharko dugula hainbat gauza. Gai salatuko dugu eta abiadura handiko trenari buruz ere hitz egingo dugu gaurkoan, izan ere azken urteetan agerikoa da ingurumen ondorio eta mota desberdineteko kalteak ekarri dituela azpiegitura handi honek Euskal Herrian, eta horien artean azkena Gipuzkoan 30 bat iturburu kaltetu dituztela, kaltetu urik gabe utzi dituztela alegia. Mila Elorza, Angiozarreko auzo alkateak salatu du egoera. Ote gogorra izena, sekula inok zeban pentsauko, hau zanik pasau bihar zana. Ondio berez aspira sartzen hasi aurretik, lehenengo kaltia agertu da. Hortxe berak esandakoak horixe, urik gabe daudela, eta kamioi bidez eraman behar dutela ura 2022 urtean HTaren obrak direla eta egoera larria.
Bai, baina hori kosteak areagotuko dira, ez bakarrik ekonomikoki baizik eta zenolako inpaktu aukiko duen, ez? Osea, kamioi ez ibili beharko gara uran mugitzen. Eta funtzionatzen ez dagoen ez oraindik abiadura handiko trena ezin diete zera hornitu horren bitartez. Baina, hain azkar pasatuko denez agian dutxa bezala pasatuko dietela zera ura edo ez dakiz zer. Gainera, lanen arduradunek ez dute azalpen handirik eman momentuz. Eusko Jaurlaritzak, Lakuako gobernuak dio kasu honetan obrak adifen ardura direla, adifek dio obrak amaitu arte ezin duela zerreztan, badirudi inork ez duela erantzukizunik hartu nahi. Hori askotan gertatzen da, ez da, ardura falta bat susmatzen dugu hainbat espazioetan, eta gainera hori urarena, hori hainbeste tunelak eta zelan egiten, ura kutsatzen da, ez? Hori, ibaiaren ibilbidea aldatzen dira, inpaktu, ez dakite, ikuspen inpaktua hor daukagu, esiak ipintzerakoan espezien habitat murrizten dira, hainbat gauza gertatzen ari dira, orain ez dago martxan jarrita, eta pairatzen ari gara hainbat ondorioak, ez? Gero, nik uste dut lehentasun kontuan, hainbeste diru sartu da olako makrozera antolatzeko, eta gero Bilbon ez daukagu Bilbobuseko lineak berrantolatuta, ez dakit, 20 urtetik, ez da berriro martxan jarri, daukagu Mazustegiko linea desastre hutsa dela, daukagu metro laugarren lerroa hor geldirik, noiz, nola egingo den, eta baita trena batzutan saldu digute, trena hori kutsatzen duela gutxiago, baina abiadura handiko trena ez da tren arrunta, ez da, eta adituek, zeni ez dakit asko honetaz, baina irakurri egin dut, hori gazkin modu beste kutsatzen duela. Orduan, ez da, Renfe, FEBE dauz nahiko txarto, dinot, beharko zituzten olako inbertsioak eta gauz sartzen dirua olako makroproiektu batean. Eta bitartean referen zerbitzuak gero eta kaskarragoa da, gauza arruntetan, hau da, benetan edozein pertsonak behar duena egunero eta ez noizean behin, ez dakit nora joateko, ez dakit zenbat ordu joan beharrean bizpairu ordu gutxiagotan. Kasua da, adibidez, Renfe gero eta zerbitzu gutxiago eskaintzen ditu, adibidez Bartzelonara joateko, gero eta zerbitzu txarragoa. Ni gogoratzen naiz, hasieran gutxienez egunean zehar bizpairu trena zeudela. Oin bat eta segun eta gero gaixotzen direnean, zenbait tren ez dira zerbitzua, ez dute zerbitzu ematen. Eta kuriosoa da, baina FEBen normalean gertatzen ez den bitartean, horrelako arazoak beti daude Renferekin. Hori ere, Katalunian oso nabaria da, Rodaliaz edo inguruko trenekin, Generalitatepean dauden bitartean, ondo funtzionatzen duten bitartean, Renfekoak dira beti arazodunak eta zerbitzu kaskarrago ematen zaiela zera erabiltzailei. Orduan, zen normalago esan da aurre egitea eguneroko beharrei eta ez horrelako ez dakit norentzako diren gauza erraldoiak. Zenbat diru, inbertitu den dagoeneko, zenbat hamarkadetako atzerapena duen proiektuak dagoeneko, baina hala ere oraindik ere lehentasuna izaten jarraitzen duena. Gainera hori dira hiriburu edo herriandik eta loturak egiteko eta txikiak gelditzen dira zerbitzu barik, eta hori onartezina da. Nik uste dut tala lehentasun gauza bat. Ematen diote horri eta ez, zuk aipatutako Renfe eta... Bilbon zemotatako pelotazo urbanistika emango zaio hori sartzen denean aeteko trena Bilbon proiektu berriarekin. Hori ulertzen da, Bilbo erdiak behar ditu zera etxe bizitzak ikusiko dugun ze preziotan. Guzti honek ere ondorioak izango dituela, bizi baldintzetan ere, eta esan bezala etxe bizitzaren alokairuen eta prezioetan oroar. Dagoeneko gertatzen ari da, eta ez da behar tren bat heltzea, baina dagoeneko gentrifikazio prozesu hori askartzen hasia da Bilbon ere. Gainera hori erakarri nahi dituzten jendea, enpresak eta holan,
non utziko dute dirua, aurreko egunean hitz egin genuen, hori askotan esaten dela, hotelak dauz betetak, bai, garbitzaileak gehiago kobratzen dute, ni hemendik aurrera, bai gainean ipiniko dut, garbitzaileen egoera, langileen egoera, azken finean, etekinak ez ditugu inoiz ikusten. Ni badakit aspaldikoa dela, baina ni hor serie horretan, pairatu izan genituen ondoriak izan ziren itzelak, eta etekinak oraindik ez dakigu, ea egon ziren, ala ez ziren egon, eta horrekin batera hainbat proiektu olakoak, ez? Eta gainera ez da egia errentagarria izango denik. Argi dago, adibidez Madril-Bartzelona izan daiteke hau beteren linearik errentagarriena seguru aski, azken finean estatuko bi hiriburu importanteenak direlako, eta gaur egun funtzionatzen dute batez ere lau kosteko zerbitzuen bitartez, edo Frantziako TGV berekin gertatu dena aspaldiko partez, oin bi aste, kriston arazoa gertatu zen Baionako tren geltokian, hori lau kosteko enpresak egin zuen, hori saldu zituen bileteak pertsonak baino gehiago, kriston arazoa sortu zen. Hori da, nahi dugun zerbitzua, bi kalitatekoa berriro ere klasismoa sartzeko horrelako gauzetan. Kontuan izan da markadetako proiektua dela, kontuan izan behar da, hasierako hormigoi hori dagoeneko zarkituta gelditzen ari dela, berriz ere, obrak hasi beharko direla leku batzuetan, oraindik ere amaituta ez dagoenean, eta badirudi gurpilak ez duela amaierarik izango. Eta ez dakigu nola amaituko den, segia esan da, hori proiektuaren aurrekontua, ez, bikoiztu egin dela, doa gehitzen eta igotzen, eta amaieran ikustu dut da egitea, ez dakit, buru gorkeri bat izango balitz bezala, sartu gara honetan eta ezin dugu esan hau dala, hau ezinezkoa dala, edo ez doala inora, eta ez dago atzera pausurik, nik uste dut, batzutan, nahiz eta makroproiektu bat izan, bebai gelditu algara eta esan behitu. Erratu gara, hau ez doa inora, eta utziko dugu hemen, ze bestela galduko dugu dirua gero eta gehiago. Nonbait, astakeria baldin bada abiadura handiko trena, hemen Euskal Herrian da. Zelan joango da, teorian 300 kilometro orduko, gure herria batetik bestera 300 kilometro baldin ez badauka. Zelan egingo dute? Diot, azken finean, jeitsiko diren ratioak eta orduak oso gutxi izango direla. Eta lotu egingo dituzte goi mailako hiriburuak besterik ez. Gero, funtsesko beko sarea baldin ez badago, eta hori benetan horretan ez dela inbertitzen, ez du ezertarako balio izango eguneroko pertsonentzako jakina. Gaiz aldatuko dugu, eta Eliza Katolikoaren inmatrikulazioen gainean ere hitz egingo dugu gaurkoan, izan ere badirudi Eliza Katolikoaren eta Espainiako gobernuaren artean inmatrikulatutako ondasunak erregularizatzeko akordioa egin dutela astelehen honetan, hemen informazio gehiago. Hemos podido presentar el resultado de un trabajo que hace que de casi 1 millar de los bienes inmatriculados, pues la Iglesia ha contrastado sus propios informes en las diócesis con este estudio general para ver que ahí en esos 1000 bienes habría que hacer una revisión del informe que nos ha sido ofrecido por el Congreso de los Diputados. Hortxe asteleneko akordio hori, Elizarenak ez ziren 1000 ondasun inguru itzuliko omen zituzten akordio horren arabera, informazioaren arabera, horietatik 82 Hego Euskal Herrian, baina gaurkoan dagoeneko adierazi dute, akordioak soilik onartzen dituela jabetza horiek bide gabe hartu zituztela, eta duela zertan ekarri behar horiek itzuliko duten. Beraz, atzeraka botatzen ari dira dagoeneko esandako horiek. Nik okertu zarete jarritako irudi horiekin, ez da? Zen Eliza Katolikoaren buru bat, ala inmobiliaria baten burua, edo banku baten jabea, ze ematen du, ez da? Osea, apaiz honek gero
bere jarratzaileen artean benetan karitatea, pobreziaren aldeko bidea kapasa izango da hitz egiteko? Benetan horren hipokresiaraino ailegatzen direla? Hori alde batetik, bestetik, zelako negoziatzaileak ditugun. Badirudi mai gainean zeudela 35.000 kontu, eta lortu dute 35.000-tik 1.000 atzera botatzea, horrelako negoziatzaileekin zertarako nahi dugu negoziatzaile bat beste aldera. Erraza egiten da, ze segurazki horiek ziren argi ez zeudenak ez zirela kontu horretan sartuko. Eta gero, ja ez dezagun aipatu zemotatako beraientzako apropos egindako lege bat Aznarren garaian immatrikulazioak izatea. Zemotatako eskubidea dute beraiek bere notaritza egiteko beraiek izango balira moduan. Eta ez kontuan izateko besteen lana horretaz badibidez udaletxeko alkate batek. Osea, askoz botere gehiago dauka Eliza Katolikoak, pertsona guztien errepresentante publiko bat baino, zer gertatzen da, denok katolikoak gara gizarte honetan, eta jaz dezagun aipatzen Eliza Katolikoak momentu honetan dituen arazo oso larriak. Aipatu berri duzu, 1000 ondasun horiek, immatrikulazioak detektatutakoen 3% ere ez dira heltzen datua, nolabait perspektiban jartzearren. Bai, ni guztiz ados. Egia esan da, nik irakurtzerakoan gauza bera aipatu nuen. Ea eredu morala izan beharko direnak zenolako gauzak botatzen dituzte, ea zenolako legea egiten dute, haiek ilegalki hartu dutena, lapurtu dutena legala bihurtzeko, eta orain berriro beste aukera bat daukate, garbiketa bat, bigarren garbiketa bat egiteko. Nik uste dut onartezina dela, eta agerian gelditzen dena da, zen olako boterea daukan Elizak momentu honetan, hemen. Eta zelan gobernu demokratiko batek, harremanak ditu elkarte misogino batekin, badibidez, elkarte homofobo batekin, elkarte batek emakumeekin segregazio egiten duena. Elkarte bat, zeinek, estatu bat dauka, Europa osoan zehar demokrazia liberala ezarrita ez daukan bakarra. Baina, estatu horrekin, homofoboa, misoginoa eta ez demokratikoarekin daukagu kriston konkordatu bat, hau da, espreski egindako akordio bat, gobernutik gobernura. Eta gai honekin ere azaleratzen da zenolako informazio falta dagoen, immatrikulazioen gainean, zeintzuk dauden dagoeneko detektatuta, zenbat ez dauden, inork ez daki zehazki zenbat diren horiek, ez? Badirudi zerrenda bat dagoen, baina inork ez daki nortzuk dauden hor eta zeintzuk, eta nik bebai esango nuke dala enpresa pribatu bat, eta batzutan, nik uste dut ulertezina dela, olako harremanak eukitzea. Eta eskerrak erresuma hori ez dela mundu honetakoa, baizik eta beste mundukoa. Ezin dut imaginatu zelan izan daiteke hauek bermatzen duten mota honetako hipokresia zelan izan daiteken beraien zerua. Ezin dut imaginatu. Gai hau dago mahai gainean, baina aipatu duzue sakua oso handia dela, Eliza Katolikoaren atzean dagoen arazoen saku hori, eta asteotan ere kaleratu dira datuak sexu abusuen gainean, horrere korapiloa askatzeke dago, eta ez dirudi ere erantzukizunik hartuko dutenik edo luze joko duela gaiak horrere. Eta ere gutxiago babesten baldin badute. Eta nortzuk eta instituzioek, haiek babestu behar gaituzte gu geu, gizoakiok izan beharko gara babestuak, eta ez olako enpresa, nik beti esaten du enpresa pribatu bat da, etekinak ditu, dinot, ez dakit nola esan. Orduan, ez dakit, niri uste dute dala lotxagarria, daukagun egoera, eta mai gainean ipintzen dana segurazki izango da erdiaren erdia. Da, justo, ez dakit hori, aprobetsatzen dutenean garbiketa bat egiteko, orduan enteratzen gara hainbat kontuz. Kontutan izan gabe, beste motatako privilegioak dituztenak, badibidez, IBS ordaintzearena, ez dut ulertzen nik zergatik beraiek, ez dute hori ordaindu behar, edozein pertsonak horren zera beharra, edo horren zorra logikoa denez ordaindu behar du, eta beraz?
Ikusiko dugu zertan gelditzen den immatrikulazioen gai hau, eta hemen utziko dugu gaurko solasaldia. Fermi Rubiralta eta Laitz Argandoña, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Eta jarraian, eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan. Zerbait esan nahi dizut. Argiak erdizintzilik dauda taberna gainean, urratu den aurpegi den pareta gorrian. Zubiagora zutitzen ziren pormuzeko ontzientzat, lehen euskalduna gaur palazioa eta biharko laino beltza.